Ernez, etorri naz gaur, Durangora, Eskurdi plazan gauz, eta metik eta 40 minututan Urkiolako Parke Naturalean egongo gara. Bertan lagun batekin lotunez eskalatzeko, eta ikusiko dugu zarra egiten dugu gerotxo. Mugarrako atzeden gunean gauz, horlako hainbet dauz, Bizkai guztitik. Atzera hartukot, gaur mugarrara etorri gara, eskalatzeko. Nit, arratsaldeon. Mugarren gaude, hegoaldeko isurialdean, horregatik joten dozku eguzki eta aldogu eskalau hemen. Handinek eskalatu dauen bidea eta ontsa neukingo duten bide honetan zailtasuna, kirol eskaladan 6B pluseko zailtasuna da. Kirol eskaladako lehengo eta ben behar dena da lagun on bat, soka lagun on bat, ez? Soka bat behozu, mosketoi hauek, zinta espres hauek, ankalaje hau gorria aretara dijoa, bale? Eta bestea sokara. Ordu nik hemen dago soka emoten, eta bera erortzez gero, askatu egiten dutzet. Eta gero, jeizteko, emoten dutzet soka, eta palankakin, bale? Horreztik ikastaroak egin behar direz noski, ikasi behar da, eta jentea dituegaz etorri noski. Eta aurreko hauek, dijo hauek, zertarako diren ez. Eskalatzaileak askotan hemen, hainbeste ordu aseguratzen pasatzen dugu zenean, zerbikalak eta minute eukiten dugu ez. Orduen, lente bat tekie, ikusten da, eta nik egon beharren horrela, horrela ja, bera ikusten dut, eta begi biztaz baina asko behobeto, ez? Kaskoa gomendatu duten dut erabiltzea, harriek ere aldirezelako jauzi, baina baita ere guk eroriz gero, segun zelan erortzen zaren, kolpea emon aldogu burun, ez?